Epa, lagunak, hemen txainak, ikustaldezu ez hauntza dotoriak, eta hemen, eharra gaztak, ez da? Badanak, hauntz gaztak dia, otxandion indakoak bai, Lorenak iteitu, eta gaur gurekin izango da hemen, eta gazta erabiliko dugu, gaurko errezetan, eta espero dut denak dastatzea. Kaixo lagunak eguerdion, eta Lorena ongi etorri, eta eskerrik asko, baina etxeala eskutik etorri. Ez ba. Ze karrituzu, ze karrizu, gazta freskua eta ze gehiago karrizu hor? Gazta freskoa, ruloa eta xamurra ere bai. Eta xamurra ere bai, bale. Hartuko deu bat, gaurko errezetan pastela tindir deu, tipulatxan tatina ingo deu, eta gueltatzen baten dionean gazta pusketa batzu botako eskio. Fenomeno. Ondutako ekarriezu, ez da? Bai. Ikiarria da, eta eskikizton gaztak iteitu, eta naho, amorratuta naho. Usten dut, dana jungo la jaten pixkanak, ez da? Osondo, perfecto. Bikain. Bueno, hauntzak zenekin gelditu dira? Hauntzak goain euski jartzen. Euski jartzen? Bai, zenarra gelditu dan, eta bai, oin deskantzuan. Deskantzuan, ondo. Gio, segituan berri hojun, bakit egunien bi aldiz, ibiltzen zatela geizten, ez da? Bai, baina, bueno, oin ja ordeño batera pasatuko gara, eta oin ja lasaiago. Oin lasaiago. Uda berria, bai. Ondo, aprobetxatu. Bai. Bueno, zukaldeen, zemuz moldatzen zea? Bueno, egiten dugu zeo, zer alegina. Ez gara ama eta mama bezainonak, baina, bueno, alegina egiten dugu. Baina, iritsiko zea, seguru. Bueno, elkarrekin ingo deuna da, ikusiko zue pastel bat ingo deu, tipulatxena, geu kondo gainetikan, puretxo bat lagungarri, ospinetakoa, gaztare bai jarriko jau, eta aldi berian, ikusiko deu Lorena, ikasi eta ikusi, Lorena zertan ibiltzen dan, bere guztiategian, eta zer nolako gaztak egite dituzun. Osondo. Ados, mila esker launak, oantxe hasiko gea. Bueno, lagunak eta Lorena, garatuko izuet pausuz, nondik noa biliko gehan, tatina biteko garaian. Tatina esautzen zu, tatina sonatzei zu. Bai. Zagarra izatea normalian. Bai. Izatea milorriak indako pastel bat, azpin zagarra, karamelu eta amateuna, gero milorria jartzen zaio gainean, laberatzen da, eta berezitasuna da, gero, buelta emate zaiola, eta zagarraia gainean erreta gelditzen dira, eta azpian milorria. Gaur ingo deu berdina, baino tipulatxekin, berdina, antzekua. Zeratikan, ingo deuna da, tipulatxak zuritu, egozi bat emango dio, behin egozita daudenean gero ingoituguna da, bertatik atea, erdibitu eta gurinetan goxatu. Gurinetan goxatuko ditugu, botako jo oregano pixkat, eta ingo deuna da, hemen jarri, erditi moztuta, bera-beira. Bera-beira jarriko ditugu denak, eta milorria otgailuan dakatela, zatikan bestela, bigundu ite zaigu eta alperri galtzen da, ingo deuna da, gero ondo jarri. Ez dugu jarri berbakarkan horrelaxe, baizik, eta sartu inbiar deu pixka barroaka. Pixka barroaka sartu, zatikan bestela, milorria bakizue, arrotu iten da, baina batzuan txikitu iten da, eta bestela batipulatxa kanpon geldituko dira. Ondo jarriko jau, eta ingo izkiuna da, zulo batzuk gehiegi ez arrotzeko. Gio ingo deuna da, atea, buelta eman, eta bertan jarriko dugu. Hauntz gazta pixkat, jarriko dugu hemen, dakau ukondua ere bai sartetik guelta bat emango dugu salteatu eta gainean pusketa batzuk jarriko ditugu, eta hoi gutxi balitz beste pare bagoza jarriko dugu ere bai. Hemen batata dakau, batatakin ingo deuna da zuritu, egozita da honian, ingo deuna da, tomate lehorrakin, baratzuriakin, oregano eta piperrautzakin birrindu, gatza eta olion puntua jarri, eta horren pixkade bai pastela jarriko jo gainean. Eta hoi gutxi balitz, ingo deuna ospinetako bat. Oliba berdiak, beltzak, lusok errozpinduak, albaka, dena ondo txikituko deu, olio eta gatza botako jo, huelta batzuk eman, eta horrekin ingo deuna da pastelare bai, alinatu gainez. Oso ondo, ez da? Bai. Bueno, martxan jarriko gea, ni behitu tipulatxauek hasiko nahi zuritzen eta egosten jartzeko, ingotena da ontzitxo bat atea, eta zuk adibidez, behitu, batata hori ere bai egozin bihar deula, inbihar da zuritu, eta azkarro egozteko pusketetan ingo deure bai, bale? Baten, bidetan ura jarrikoet, berotzen jarriko ditut, emango izut hemen zurigailua, eta bakizu batata, behin pasatzen deunian,
pixka txurila gelditzeala. Bai. Beste behin pasatzen bat jo, naranjago gelditzea. Vale. Naranjaino, bale? Vale. Ni uste bi bider pasaberko jozuleko bakoitzetikan, Vale, bale? perfecto. Venga, hoi zure kontu, ura jarriko deu, eta hemen inbiar deuna, hemen inbiar deuna da lana, eta mingaina emaine bai, bale? Oso ondo. Ondo. Bueno, Lorena, goatzen nahi zure etxian egon itzan egonian historias abogados egin zenbat? Jai pasako zian 5 urteo, igual. Maskariak ingen duen, pentsatu. Baitu, Ja, astuta daukagu, baina... Bai. Orduan, ia hasi berri zeunden, ez da? Orte eta piko pare bat, zenbat denbora zegoazen? Denbora gutxi bai, iaia hasi berritan. Bai, ze COVID garaian izan zen, hasi nuenean gazta prozesua, sobre todo, bai. Hori da. Bueno, eta, ja, atopera zoaz, badakit, ja, baiaran famatu indala zure gazta, eta arrakastatxua dela, ez da? Bai, pentseu. Bai. Bueno, ez gara kexatzen, egia esan jentearen artean onarpena ondia dauka, eta, bueno, posik, ja nahiko estable esango gendun ja. Ondo. Hori da. Bai, hasira gorrak izaten dira, gio beti izatea gorra bizitza, baina hasira gondik eta gorragoak, ez da? Bai, bildurra, hori, ez dakizu nola jenteak nola onartuko duen produktua, eta, bueno, egin dugu saiakera gehien bat varietatea lortzen gazten artean ere bai, jenteari aukera desberdinak emoteko, eta, bueno, nik ustez bideo honean goazela. Seguru nao, usteten ni seguru nao. Egia esan olako produktuakin, eta hori etxin indako gazta, eta hola, produktu... Haundik eta gehiagin gabe, ez da? Ondo zainduta, eta txukuna inda, eta... Hori da, mimoa igerri behar da produktuan, hori oso importantea da, bai. Eta gaina jenteak nik uste dut asko baloratzen duela. Dudi gabe, eta geho eta gehiago. Geho eta gehiago baloratuko deu, o beharko genuke behintzat. Bai. Eta horrek usieten bezala, bueno, ekarri zu, bakit gazta fresko egiten dezula, rulua, eta bestia ere bai, ez da? Erdi ondua, bai. Gazta fresko bi egiten ditut, ekarri dudana laktiko bat da, untatzekoa, hola, Philadelphia istilokoa izango baliz bezala. Krematxua, hola. Hori da, baina guztiz naturala. Ez diot jartzen gatza ere ez. Orduan, gatza hartu ezin dutenek edo umeek eta, oso produktu garbia da, garbia da. Gero ekarri dute ruloa orain dela urte bete edo hasi nintzen egiten. Bai, nijo nintzen, bakarrik freskua eta bestit ezen. Bai, ruloarekin hausartu naiz eta oso resultado oso ona, bai. Gauza erra da ruloare, bai, eta gero kudeatzeko ere bai erresa, ez da? Bai, aukera ezberdinak emate ditu, bai hola gordina jateko edo bai plantxan eta egiteko, eta bueno, zapore desberdinak ez, azkenean varietatea. Eta rulotikan bestea, ze desberdintasun topatuko dugu? O berdina da forma desberdinakin edo... Ez, ruloa freskoa bezala gazta laktiko bat da. Laktikoa azidotasun bidez lortzen dugu kuajada. Esplikatu guri zer da nizazki laktikoa izatia. Bueno, egiten duguna da fermentua bota esnean, eta fermentu horremeste azidifikatzen du esnea, kuajada lortzen dugula leagarrarekin barik, azidifikazio horrekin. Orduan hori egiten da, erori bezala, gelditzen da likina gainean, eta gero hori izara baten bidez, satika atera, eta lortzen dugu gazta edo mamin hori. Orduan, bat da freskoa, ez duela zer eramaten, eta ruloak darama penizilion kandidun eta onjoak. Horrek iteuna pontikan txuri hori ateatzia eta histori hori. Hori da, bai. Eta nola krematzean gaina ez da, Gaina ziren pixka puskatu bezala itea, baina gero denboa pixkatu ezten batzuk krematu hori da, proteolizatu egiten da. Proteolizatu. Hori da, bai. Horre ikasten gaude. Bueno, eta... Eta bestea erdi ondua, ekarri dudana. Hori kamen berredo estilokoa, eta hori da gehien egiten dudana, hasieratik egiten dut, eta ere oso harrera ona, bai. Zergatik eta nolatan hasi zinen hauntzekin lanian? Bueno, zenarra da biok beti auki genduen argi nahi genduela baserrian bizi eta baserritik bizi. Eta ja ezagutzen genduen proiekturen bat esne hauntzekin, eta asko gustatzen zitzaigun. Gaina, erraza hau murziano granadinoa da, eta baduka zaporean ere bai, berezitasuna, estrakto gehiago bebai, eta beraiek hauntzak txikitsua dira, oso manejableak. Orduan hor geneukan bueltaka buruan bueltaka, eta aukera desberdinen artean erakargarriena egiten zitzaigun. Eta gero hauntz gazta oso fanatikoa gara gu biok. Hoi garrantzitsua da, zeatik anoidak, gustatu inbiartza izu gauza gondo egiteko, ez da? Bai, produktua gustatu inbiartzazu, bai, hori da. Eta zergatik hauntz granadinua? Granada juntzinaten, Granadatikan etorri dira, ondarra gehiago? Ez, murziano granadina da kruse bat bezala. Eta Espaini mailan oso zabalena da, gehien dagoena. Beti da nik hemen hasitakoa.
Eta segaitik, hori, zapore berezitasuna gaitik, tamaina txikia gaitik, gero, apatxak mozteko eta edo zer gauza egiteko manejableak dira. Leku gutxiago behar da, eta, bueno, gustatu egiten zaizkit asko. Apatxak zer egiten zu? Askazalai? Bai, askazalai, apatxak, bai, bizkaitzen apatxak. Bai, hori da. Mantenimiento lanak egiteko animali manejableagoak. Bai, hori da, bai. Ados. Bueno, bakit baserritik zatozela zu, eta erdik kalentzen dira, baina nahi zenula bai baserritik bizi eta baserrira jun semekin ere. Bai, baserriarekin harremana beti. Ze, bueno, jai egun guztietan da, aitarekin baserrira juten ginen. Orduan, beti gustatu izan zait. Azkenean nik uste dut mundu honetan ondo ibiltzeko, gustatu egin behar zaizu, ez? Ordu asko dira, gogorra da, eta gero animaliekin esku hona aukitzea ere fundamentala da. Begile aukitzea ere bai. Eta bizimodu bat sortzen da azkenean, ez da lan postu bat aukitzea da bizitzeko era bat, ez da? Ordutegiarekin astu. Bai. Hor ez da ordutegirik. Hori behitu, pixka txikillo ingozu? Bai, zukezan. Eta hola errexo egoziko zaigu. Oso ondo. Bai. Oso ondo. Eta kanpotikan etorri zian haunt hauek edo bertan zeuden? Bizkaitxarra dira. Bizkaitxarra galdia, ona. Atletik egu izango dira. Bai, hombre. Abesten da, jakingo bai. Hori da, rekizito fundamentala, bai. Orduñatik. Orduñan erosi genituen. Orduñan badago neska bat, familia bat. Dara matzala urte pila bat, eta gustatu egin zitzaizkigun, eta handik ekarri genituen. Eta zenbat ekarri zen dituzten? Hasieran berrogei edo 50 hasi ginen. Denak gazteak, Denak gazteak, bai. Zatanak urtekuak, eta harakita junberren zuek hartu zen dituzten. Bost hilabetekin, edo? Bost hilabete txokin. Bai, guri gomendatu ziguten hartalde, hauntztalde barria azteko hobeto zala txikitatik aztea. Gazteekin aztea. Eta hola oituta daude zuen etxea, zuen portara zuek eta zuen bezala, eta osasun maila hobea lortzen da. Vale. Hasiko naiz botatzen uretara? Bai, oiek behitu, ja iriketen dago nontan bota, denak. Nik tipula txakila prestazkat, bagatzen zait, eta egosten jarriko ditugu. Ondo, eta gaur egun zen badazkazuek, gehitu diezue tamainua edo mantentzen zeate? Momentuz mantendu egiten gara. Azkenean gure apustua da, hori, ekoizpen kontrolatu bat aukitzea, salmentak ere inguruan egitea, eta 100 bat buru doztago momentuan. 100 bat buru. Osa, bikoiztu indezue. Bai, aziginenetik, bai. Hori izan gure helburua, volumen hori, bai. Beti dago azteko aukera, baina ezke... Ba, eta gero ikuluak, eta gatzak dana hunditu bigarra, ez da bakarrikan. Alabak bai, eta lan asko da, azkenean lan asko da, bai. Hortxe ja, patata egosten dakau, tipulatxak zurituta eta egostea botako ditut, eta ingo duna da bitarten erreportai bat ikustea, jungo geha. Zuen ikusi genuna bezalakoa? Bai. Baina goen jatetxe batea goaz, Marinela jatetxera goaz, Bilbon dao, eta bustana prestatu dugu. Goazen ikastea, oantxe gaude bueltan. Kaixo Joseba, Amaia 8an gogoratzen zara nitaz, ez da, Marinela jatetxera, gonbidatzen zaituztet. Oingo honetan, egingo dugu errezeta oso berezi bat. Buztana, erregozia, ardo beltzean. Espero dut zuen gustoko izatea. Goaz barrura! Badaukagu dana hemen prest egiteko gure errezeta. Dekogu buztana, porruak, piper berdea, piper gorria, kipula, lodosako piperrak, eta ja egin dugu gure tomatea etxekoa, ardo beltza erriosakoa, eta haragi saltza. Orain ikusiko dugu zelan egiten dugun. Dakizuenez, errezeta ez deko misterio askorik. Hori bai da oso garrantzitsua, produktuak etxekoak izatea eta onak. Errezeta hau bizatitan bananduko dugu, lehenengo buztana egin behar da alde batetik eta gero saltza preparau. Saltza egina dagonean buztana barrure, plip-plip, eta errezeta egin da. Buztana gu plantxan egiten dugu, zuak indar gehiago daukalako, baina etxean ere alde zuein sartoin batetan, eta gogor eman. Markatzen dugu gogor, lehenengo, alde batetik, gero beste batetik, barruan ez dagoengo ginda, baina kanpokoa geratuko da itxita. Saltza egiteko. Lehenengo, kipulak ebagi, zati txikitsuetan, piperrak, naiz berdea, naiz gorria, biak, eta porrua. Botako diogu ere bai, berakat zatitsu bat. Azeite oliba, posonagaz, rehogatu, eta gero,
Barazkiak eginda daudela, botako dugu haragi salda eta gure ardo beltza. Itxiko dugu alkohola joatea hortik, eta nahaztuko dugu ondo, eta azkenik botako diogu tomate saltza. Etxekoa oso garrantzitsua da. Eta itxiko dugu egosten ordu eta erdi, hobeto plik-plik zu bajutsuan. Ja kolorea daukanean ordu eta erdi pasatuta, nabariko da ardo baltzaren saltza dela. Eta orduan pasatuko dugu trituradore batetatik, eta niri gustatzen zait gero txino batetik eratuteko salda oso finutsua. Badaukagu dana prest, eta orain sartuko dugu buztana saltzan, eta itxiko dugu 3 ordu eta erdi zu basuan. Errezeta hau, oin dela 25 urte iminten dugu tabernan. Oso arrakastatxoa da gure bezeroen artean. Non dago errezetanen sekretua? Sukaldatzen dauen eskuetan, mimo askorekin egiten dugu. Marinelaren sukaldaritza joan behar izan da aldatuten denboragaz. Gure klienteak oso egunerokoak dira, orduan eman behar diogu pizkatxu bat saltza ezberdinak, orduan naiz eta izan errezeta tradizionalak, materia tradizionalak, beti saiatzen gara iminten zeo zer esaten duten nahi ba, eta etxera doazela eta egiten dutela errezeta hori etxean. Espazio aldetik azalduko dizuet zelan antolatzen garen. Barrura sartzerakoan ikusten duzu 12 metroko barra bat pintxoz beteta. Jende asko ezagutzen gaitu pintxoen gaitik. Oso gozoak dira, egunero eginda. Goizetik hasten gara eta arratsaldeko 9:00 arte daude sukaldean pinpan pintxoak ateratzen. Momentuan egindakoa gehiena, hori da gure sekretua. Baina, dekogu beste joyita bat barruan, pintxoak jaten datozenak ez dutena ezagutzen. Barrura sartuta dekogu jangela oso polit bat eman diogu, aldaketa bat oin dela urteak eta jendeari pilo bat gustatzen zaio. Gu 25 urte daramagu hemen Indautxu plaza alboan. Kontatuko dizuet bitxikeria bat nik ez nekien ere zergaiti zen. Marinela. Nondik izen hori? Hainbeste urtetaina, ez dakit zegaitik imini genion izen hori, baina orain ulertzen dut. Marinela da marineroak, eta gu daramagu 25 urte jotake aurrera jarraitzeko borrokan, eta orain lortu dugu. Horti dator Marinela izena, borrokatzaileak. Badaukagu janari eginda, orain bakarri falta zaigu enplatatzea. Gusto handiz egin behar dugu. Gu gure tabernan egiten duguna da lehenengo ipini buztena, gero saltza pizkatxu bat gehiago konzentratu sortoin batean, napatu bakarrik buztena gainetik, eta iminten diogu patata frijitu batzuk eta lodosako piperrak plantxeatu eta pizka bat berakatz batekin. Eta listo, jateko prest! Bueno, Joseba, hemen dekozu gure platerra bukatuta, espero dut zuen gustoko izatea. Nahi dut aprobetxatu momentutxu hau gure bezeroi eskerrak emateko, beti egon direlako gurekin, eta ia 25 urte gehiago egon gaitezkeen. Eskerrik asko danoi, hurrengora arte! Hau pamaia eta earra saltzatea jozuna, hoi da hoi itxura. Bai. Eta esan dezun bezala, beste 25 urte ea gutxinez irauten dezuen. Bezarka handi bat eta gurian jarraituko deu. Hemen txin bihar deuna da, betu, tipulatxauek egosi dia, nahikoa, zatituko ditut eta gurinetan goxatzen jarriko ditut. Bale, hau nire kontu. Eta beste alde, betu ospinetakoa prestatzen aldezu, hau geho birrenduko deu. Ja, batata egosita dakaunian. Ni lanera etorren naiz, Ondo, hola guztazet. Hemen inbeharrezuna da, zure kontu, ez dakit nahi xerretan, txikituta, ona ezun bezala. Botate dituzu bertara, gero albaka ostore bai txikituta berta bota, eta gero mango izut olilua gehitzeko, bale? Olilua eta gatza. Bale, eta nik ingotena da, hauek, giragatzi, tipulatxa hauek, erditik moztu eta gurinetan goxatuko ditugu. Bale, bago txerek itxarraka. Bueno, nola zaudete guantxe, ze garaitan bakizu hemen gaztagile asko pasatzea eta ardikin daude, baina batzuk iteue prozesua, ez dakit, arkume gamonetako, bestiak gazte San Jose eguneago, bestiak, ez dakit, zuen zezazoitan zaudeten. Aukera asko daude. Gu horrentxe momentuan, ontxe akerrak sartu barri. Bale. Maiatzean hasieran sartu genituen akerrak. Osan desun bezala, guen larretan daude, eta ja akerrakin daula gartitu zuen. Hori da, jazta. Osa, inseminazioa naturala izaten da, zuen etxian. Aurten inseminazioa indogu, baina hala ere, inseminazioa ez da zientzia exakta. Ez da eguneko egun, ezta? Ez, ordune
Hala ere, gero, akerrak pasatu behar dira, ez dutenak hartu edo gelditu ez direnak egiteko. Hauek zeiteu, 3 hilabete, 3 aste eta 3 egun da, hola, hori txerri jana da, o nola dijoa? Zenbat, ordunaldia zenbat den Ordunaldia da, orain gabitza ondinon geisten, kanpora ateratzen, baina geisten oraindik, ez da? Eta uztaila bukaeran, ja, lehortzen azten gara, eta dauzkagu hilabete 2 geldi. Osa, 5 hilabete dira. Ja, tripaunditzeko eta ondo iteko, ez da? Normalean igual, aste betetxo bat edo aurreratu egiten dira batzuk, baina gehienak. Baina, bueno, bai, gutxi gora bera, orduan ja, iraia bukaeran ja azten da jaleoa. Vale. Ja, erditziak azten dira hor. Hori da. Gero gamonetarako... Zue gamonetako prestatzeitu zue. Bai, programatzen dugu horrela, pixkate udan ere denbora ukitzeko umeekin, beraiek ere larrean ibiltzeko aprobetxetako, ze azkenean aurrun daudenean, mugimendua ondo tortzen zaie. Eta gero, gamonetarako de paso, antzumeako beto kolokatzeko, ez? Presio bian gainea, ez da? Bai, eta demanda gehiago. Demanda gehiago. Bai. Nola izatea hemen? Egia esan arkumiakin da ohitura asko dakau, hauntzakin goa morratuak gara, antxumia jateko egia esan guketxean, baino ez da bain beste ohitura, ez da, igual? Bai. Nik gaina guztetan jako nahi, asko guztetan jako. Aprezia biten da horie. Nik ezin dutut ez ebesan, ze nik dana saltzot. Etxetik. Bordun batega gelditzea. Bai, hiltegira eramate ditut eta danak salduta daude. Orduan ezin da eskexatu. Egia esan ja, urte batzukin, banoa egiten taldetxo bat, WhatsApp taldetxoak, eta ja jenteak ohitura hartzen da, eta ja baduka gabonetarako pentsaute. Lorena antzumia. Osake oso ondo. Zentzu horretan oso posik. Eta antxume hauek, zenbat denboakin juten dira hiltegira? Normalean, 40 egun. 40 egun. Hilebete baino zertxo bat gehiago. Bai, ardien kasuan, 3 aste, 20 egun, 25 egun, honek pixka gehiago behar dute. Bai, pixka gehiago, bai. Bale, ja, gorputz pixka hartzeko. Garestitxu hau ateatzen dira. Bale. Hortan nahi zendu nire itxez, da? Bai. Gero eske jatzeko jentzia, denbora gehiago daude, hor, bai. Zema pixatzeko joelako 40 eguneko antxume batek? Erraza honek kanal oso ona dauka. Bizirik beratzikillo, kanalian, buruta guztia, kanalian 6. 6 kilo, oso kanal ona. Bai, bueno, jendia, segun, arkume behintzat esneko arkume balin bada, txikiagoak izaten dira normalean, ez da? Bai. Eta arrazaen arabera ere aldatu egiten da, adibidez, azpigorri... Zuen arraza nahiko txikia ez dela esango genduke, ez da? Bai. Azpigorri gaundiagoak dira. Bai, baina azpigorria berritu antzumea azteko hilabete 2 ia, eta gure kasuan 40 egunekin pista. Ja, badaude ja hiltzeko bezala, bai. Eta, aragi aldetikan oso presiatua da, arraza hau, edo gehiago da esnetako? Ez, aragi aldetikan ere bai. Antzumeak. Nik hauntzak, badago, Kanaria irletan eta holan, badago ohitura handia, hauntza jateko. Baina hemen ez dakit. Nik normalean saltze ditut, holan kentzeko eta dekoazenak bizireko, baserritarako, jenteak, esne pixkat aukitzeko, badakizu. O desbroza hora bezala eukitzeko, ez da? Bai, pixkat elikau hau dia honek, ez neontzek, ez dia azpigorria bezala, baina... Ez dia inrustikoak esango genuke? Hori da, ikuyua berda, azkenean. Bai. Karo, ze hori dia, hemen igual ezetazun gehiagak hau behentzako? Bai, lokatza. Lokatza ez da hori egure, eta ure ez. Hone dia desekano. Ja. Bai. Eta orduan guain udan ateatzea dituzu, baina negu normalian barruan egotetea. Bai, badukagu patio bat, ateratzeko ere kormigoian, baina bestelan lokatzetan da ez, Gainea otxandizok ez da araba bezala ez, igual lehorragoa da, laukera gehiago daukazula otxandion lokatza asko egiten da. Euri asko. Euri asko, altura pixkat, eta zenian... Freskurie. Eta zezan behar nizun, elikadura aldetikan, zer gaten du, zer... Urte guztian elikadura berdinaka, Produzioan daudenean, saiatzen gara bai, mantentzen elikadura antzerakoa. Bestelan... gorakada eta berakada ondizek egon aldiez. Orduen, normalien, alpapa, lasto asko jaten daurie, fibra asko behar daurie, pentsue eta etxien eindako bedarra. Bai, da gero azten dienien kalea ateatzen, bedar berdea. Bai jate dute asko. Larretako belarra. Ostoak eta, gustatzen zaie... Harrapatzen duena. Hauntzakin beti hori esaten da, ez da? Esaten due baserritarrak eta
albokokin gaizki nahi basu eman, hauntzak egozteko, ez da? Hori bati dago, esan nahi hori, ez da? Nire hausoak dauzkoa lau sagarrondo, da ni beti no bilurregaz. Are sagarrondoak, egunen baten, joango diela. Bai, hori egixe da. Itxitura ondo inbiar, ez da? Bai, honek pastor elektrikoaz da hori nahiko kontrolaute egoten die, baina egixe da hori azpigorriak eta arrasa hondiak, ostras, horrek geli mantentzeko, ez da erreza, Errezago egizten da, zuen arrasa pixka txikia eta errexo diak kudeatzen, ez da azpigorri batzuko baino, ez da? Bai, eta gainera nola egunero datozen ikullora pentsu jaten, nahiko formal ibiltzen die. Nahiko formal, bai. Bueno, hor listo alzaude? Bai, zatitute dana. Vale, albaka bota jozu. Bai, ere bai. Guztia? Bai, guztia. Perfecto. Txortenak endu pixkat. Vale. Ostok hartu, bai. moztu eta barroa sartu. Eta olilua ere bai, betu ni botako txorrota jarro botako deu. Bai. Vale. Merke dauta, bota. Merke, baina ona. Neurrian dana ondo. Bueno, hemen nik hain naiz hau mamila ateatzen, geho salteatzeko. Mamila ateata dakat, ja, ukonduana. Vale. Useinona dau, Tipulatxak hemen gurinetan dakai usai bat, ja, katxila, ama. Beitu, hola, pixia horritu behar dia, baino ez gehiegi, hola, gurinan ikutua sartzia barroa, oain ingo jotena da, oregano bota, eta ja, hemen utziko ditut pixka tepeltzen, gero hemen jarri alizateko, eta gainean milorria jartzeko. Hau, txikituta dakat gero salteatzeko, gero hori birrindu berdeu puri daiteko, eta ospinetakoare listoak hau. Earki goaz, lagunak. Bueno, eta lehen oibiligea, hauntzak nundik noa ebiltzezean, normalen jende izuzenen saltze jozula. Bai. Gaztakin nundik noa ebiltzezean. Bakete etxean ebakazula, hor postu txiki bat, goatzen nahi, zan? Bai, postutxo bat, bai. Gehiena etxen saltzen dezu, etxetik kanpore bai? Ez, etxean zerbait, baina azkenean beti nabili hauta eta ez daukate hori postu punto bezala. Saiatzen naiz, denda txikietan, inguruko denda txikietan, eta soketan asko saltzen da. Soketan ibiltzezea horun alde batetik bestea? Bai, Bizkaian asoka asko egiten da, eta, bueno, Gipuzkoan eta bebai Euskadi mailan, baina ni, bueno, gehien bat Bizkaian ibiltzen naiz, eta, bueno, urte guztian daukagunez, irtera oso ona. Zea soketan ibiltzezea, nondik noa? Durangaldea, Arratia, gero juten naiz enkarterrira ere bai, Getxo aldean, dana, Eta lotuta dazkazu, ja, astelena honea, aste artearea, aste osken eguna, oso nola baina urtean behinko asoka izaten dira. Merkatua barik, gero bai egiten dugula orain Abadiñon, hasi ginen urte bete dela edo, hilean behin egiten, bigarren domeketan, eta oso gustora gabiltza, koizleak gaude, eta artisauak ere bai. Hori garradakio gero erosliakin aurrez zaude, behekin itzaitezu, eta... Hori oso garrantzitsua da gure produktu saltzeko orduan, ze azkenean... Baloratzeko ondo, bai, eta produktu naturala dira, eta ez dute jokatzen industriala bezala. Orduan jendeari esplikatu, azaldu, nola erabili ere bai sukaldean gure produktuak, ez beti izateko ogiarekin jan. Sukaldotu aldozu, eta... Bai, horra bioli baten barron sartu, edo... Bai. Azkenean gaztak aukera mordoa dazka, eta aprobetxatu inberdia, ez da? Hombre, ni batzutan, zure gaztatxera ematen bat, pena ematei sukaldatzea. Bai. Net esan, ja, hombre, bai. Hainuna daude. Guk egonero daukagunez. Claro. Bueno, aldatzen joatea gustatzen zaigu, ez? Eta, bueno, produktu hau ez gain urte hauetan, pentsatu ez uitia besten bat, jogurren bat, o... Bueno, seguru ideiak eukiko dituzula. Bauzkat 6 referentzia. Eta 6 referentzia horiek mantentzea ez da erreza. Igual bat kenduta bestia garri. Claro, baina eskatze di jendeak, igual jogurra, Lorena. Da esaten di, bitu, jogurrak egitea oso erreza da. Ez? Esnea erosi eta prestatu. Aurrenengo jogurra inberda, gero jogur horrekin bestia bota, eta... Ez que guretzako egia 6 referentzia ezberdin egiterakoan, dala papeleo gehiago, ez? Ez da erreza, nahi bai, ze gustatzen zait. Gauza ezberdinak asmatzea, eta hori, baina... Ez da erreza, ez da gauza erreza. Orduan, bueno, momentuz, holan eta, bai, ruloa sartu dut, azkenengo... Zubi niten desuna, oso ondo ite desula, eta... Saiatzen gara. Beste oso zeitema zure ondo ingozu, hori seguro da, baina produktu honakin gauza kondo ateatze dira gaina, Eta hori gaina esaten du, hauntzan esnia dala esneik onena, ez da? Edaten deunetatik kan. Da, nik uste, hobeto onartzen duguna. Aman, struktura, aman bularreko antzekoena dana. Proteina txikiagoa? Bio, ez dakizeo, nola esateu proteina berezi hori dakaela hain hona dala... Ez dakite gaur egun beste izena, esnetan ez deuna topatzen. Claro. Eta txikiagoa da, bizkorra digeritzen da, eta odoletara bizkorra pasatzen da, gutxi olo ditzen du.
laktosa ere bajuagoa, orduan hobeto onartzen dugu generalian, Bai. Esaten dute, hain gutxien industrializatu dan animalia dela erabiltzen duenetatik ez nire. Azkenean behiak eta ardillak eta bakizue hainbeste industrializatu dira, que jendiak bai iteula ondo guen dikan, baina gehienak ez nire hartzen deula eta dala urtsurila bezala. Hombre, claro, erosten badozu kajetan komplikatua da, bai. Bueno, launak, hemen txe, inbiar deuna da, hau pixkatu ustiko eta ostutzen, geho montaia iteko, geho izalteratuko deu, hor barrun sartu, eta gero inbiar deuna hau birrindu, baina ingo deuna da, lehen da bizia reportari bat ikustea jungo gea, eta segituan gado egueltan. Zehazki jungo gea Deleiteriara, Bilbon dao, gozogintza Argentina reiten due, eta gaur gaztan pastela ingo egu. Guazen bertara, eta guantxe gaude egueltan. Egunon, hemen gaude, ona etorri gara Bilbora, Karla, Pilar eta Irurok, ni David naiz, ongi etorri Deleiteria gozotegira. Deleiteria gozotegia zabaldu zen abenduan, pasaduen urtean, hain zuzen ere, urtearen ondarrean, eta ona etorri direz Karla eta Pilar, Pilar eta Karla, ama eta alaba, Argentinako Kordobatik, ezagutaraztea hango gozogintza. Deleiteria gozotegian denetariko produktuak aurki daitezke. Batetik, eta famatuena dena, da gazta frola. Bigarrenik, alfajoreak, eta hirugarrenik oso interesgarria dena, eta ona Argentinan asko etorritakoak, etortzen dira ona, ilargi erdiak dastatxera. Deleiterien ere, gozokintzaz aparte, edota laguntzeko, kafe berezia ere existitzen da. Adibidez, Nokora kafea, Perutik etorria. Hemen ere, pastel edo tarta personalizatuak egon daitezke. Adibidez, esate baterako cheesecake pistacho, sneakers, limon pie, Matilda eta gainerakoak. Oian beltza ere hemen aurki daitezke. Baina, berezitasuneari dagokionez, gehien gustatzen zaidana niri adibidez da Balkarce. Aurkezpenak eginda, hemengo izarrenetariko bat, aurkeztera goaz, gazta frola tarta. Eta orain, sartu berri gara, Deleteriako lantegira Karlarekin batera, eta hasiko gara prestatzen gazta frola tarta. Lehen da bizi, orea oratu egin behar da. Ore honek daramatxan osagaiak dira gurina, irina, arrautsak, gatz eta azukrea. Orea ja moldean iminita, bete behar direz geruza bi. Lehendabiziko geruza da irasar gozokia. Bigarrena, honen gainetik, Idiazabal gaztazko krema bat. Pastafrola oso famatua da Italian. Italiatik Argentinara joan zen. Baina, Karla eta Pilarrek hobetu zuten tarta hori nahastuz Euskal Herriko gozogintzarekin. Horren ondorioz, da bigarren geruza delako hori, Karla eta Pilarrek gehitu zioten honi Idiazabal gaztakoa. Nahaste aldera, Argentinar eta Euskadiko gozogintza. Orain, tapaki bat jarri behar da gainean, orezko tapakia hain zuzen ere. Errezeta hau, Karlaren amamarena da, eta Argentinan bertan ikasi zuen. Hori ja eginda, labera goaz. 160 gradutan, ordu batez, egon behar da labean. Gaztafrolak badu antxa Euskal pastelarekin. Baina bakarrik kanpotik. Barrutik ikusia oso ezberdinak direz. Euskal pastelak kanpotik kurruskari da. Baina barnean ordea leun eta biguna da. Eta hau guztiz desberdina da. Gaztafrola tarta honek sendotasun gehiago dauka. Gero, hori amaitute, utzi behar da 24 orduz harik eta zatitu arte. Bestela apurtu egingo litzateke. Bueno, Joseba lagunok, ona hemen gaztafrola tarta eta dastatu nahi baduzue, ona etorri behar zarete, Deleiteria gozotegira. Beraz, ongi etorri ona, gero arte, venga, gure!
Haupa kuadrilla, ze berezia gaztatarta hori, itxure harra, eta gainuntzeko gauzak bai. Hortik pasatu berko gara daztatzea, ez da? Goze, bai. Gozo gintza pixkaten bila. Bezarka da handi bat, eta jarraitu horrela, gugurian jarraitu behar dugu. Hemen esan dakoa, guan ja hemen miliorri atea dut, tipula txagarriko ditugu hemen bera beira, gero ateatzekoan, txak marratxoketu matzeko, eta hemen guain bai, hau behitu, Sartzezunean, sardezka, eta bea eroitzeanean, inda dago. Eta gorra dago nean, erotzezu eta hortxe gelditzea. Orduan, ja, samurtu zaizkigu, ingo deuna da, hemen goguraketatea, iragatzi, eta ingo zuna da, guain puretxua, bonietuana, bale? Batatana, batata gozuana. Hemen dagazu, dena barroa botako jozu. Hau, eta hau, oregano eta piperrautza ez botatena, bale? Hori, goiara txiki bat emango izut, eta bakoitzetik pixka bota, bale? Gatzare bai emango izut, xoxito ez gaibiliko, eta esan dakoa ni montaia ingoet, eta zuk puretxoa prestatuko zu bitartian, bale? Venga, bagoaz. Eta aldi berian, mingaina eman berdio. Bai. Bueno, hauek ikusi ezu, nola markatu dituten, batzuk moztu ditut erditikan, bestian nola txiki xamarretzen osuala ditut, baina guen hemen jarriko ditut erdibituta, Bueno, bani jo hau jartzea, ebiliko nahiz honekin, hobetu biltzeko. Badakigu otxandion daola gaztandegia, baina otxandion zehazkin nun dao. Bueno, bidetik oso hurbil, baina ez da ikusten. Urkiolara bidean. Urkiola bidean, bale? Baina urkiola goteko bideo, baina gehiago ez aldao, mendikan. Otxandiotik, bueno, kotxez basoaz bat. Bale, kotxez basoaz bat. Eta, junbiar zeharreaka, eta zer, noiz, ja urkiola iristen, lehenago, otxandiotikan gertu, noiz topatuko dugu? Erritik oso gertu. Erritik oso gertu. Bai, atera berri, bai, hori da. Bale, erritik atea eta zeituan orduan. Bai. Baina jendia topatu nahi badu, nola topatzea? Ozetakik okalian izena, o nola topatzea? Azkenean izena Otxauntz Googleen bilatu eta nagertzen da. Bale, Otxauntz da zuen gaztandegian izena. Bale, gaztandegian, bale. Hori da. Bikain. Eta han, beti hote zeate, une oro da kasueten datxo irikita, noiz gomendatzen dezu jendia ikuti areagun behar baude? Nik oso posik hartuko itxu, datozenak, baina mesedez lehen hau deitzeko. Bale. Osea, ez da irikita egoten une oro edozin momentutan? Ez, azkenean daukagu salmenta postutxoa, prestatzen duguna gaztaia saltzeko da hori, baina, azkenean lanean gabiltza beti eta ezin dugu momentu oro jentea hartu. Orduan, deitu eskero eta hori, ni beti izaten dut, deitu eskero, ondo etorrik edanak. Eta zuka bizatezu, venga, etorri behan dugu, etorri zazpitan, hori da, libratzen garen momentuan, eta bai, hobeto bai. Bikain. Hori da. Bueno, eta hemendik aurrea, helburua zein da? Berdin jarraitzia esan dezu leheno pixkat, horrei helduko jozu, edo hori esatezu eta gero betiz liadetan sartzea eta beti gauzak egiten jartzezeate? Bai, oine pixkat, uste naiz gidatzen, salmenta nola doan, ez? Azkenean salmentak errez badoaz, zertako komplikatu, ez? Linea hortan mantendu, klientela zaindu, eta ikusten badugu gehiago mugite behar garela, baina nik uste azkenean sekreto hor dagoela, ez? Produkzio maila kontrolatu eskero, hori da, salmenta bebai kontrolatzen dezula. Gutxi okeio izatea askotan, ez da? Bai. Eta hobeto atentzen dira gauzak, eta kontrolatuta daudenean gauza, Bai, nik ez dekotolako gozea hundirik, bez, oseke, ja gure familia mantentzeko, lasai bizitzeko, azkenean, bestea ez tozu disfrutatzen, ez animaliekin, ez... Ez familiekin, ezer, hori da. Ondo. Eta, han libreta zaudetenian, urkiola aldean mendialdea jute zateo, kostaldea, o zeitezu egun libretan? Ni libratzen naizenean, eguna asko esatea izango da. Momentutxoak libratzen naizenean. Goiza, o arratzaldea, eguardi parte, no? Bai, nik beti zaldiekin ibili naiz, salia gustatzen zaizkit eta pasiatzera, hori da nire momentutxoa hori izaten da. Eta saldia badakazu ordunan, guandikan? Bai. Iru? Bai. Bale, eta nolakoa dira, arrasa, bat zila frantzesa, bestie pura sangrie, eta bestie betikoa, 21 urte nirekin ja, Hispano-Arabia. Bai, gainean ibiltzeko, agola, simaz, agertu diranak. Irurakin ibiltzezea, berdin? Ja, zarrena jubilatuta dago. 26 urte ja, lasai utziko dugu, ja. Ja, lasai. Baina beste biekin, bai, alabape bai, eta nik. Bai. Eta bolta hondik egititu zuen, o nondik noako egititu zuen? Otxandion daude bolta batzuk, oso politiak, bai. Dana da pagadize eta leku oso dotori da, bai. Nik mundu guztiz egon bidatzen dut, Otxandiora juten mendirez, benetan dela
Oso leku, bai, oso paraje politxe, bai. Bai, ala da. Eta, esan dezu, alabakin ibiltze zehala pasioan. Bai. Hauntzak eta manejatzen da ibiltzea, are bai? Ui, alaba bi dauzket. Bi, zenbat urtekoa? Bai, 14 eta bestiekin bideuz beratzeia. Vale. Da, bueno, nahi dutenean laguntze jate. Bai, ondo Baina da. ez pentseu, badakizuen casa del herrero cuchillo de palo, ez? Bai. Dana. Hombre, normala izatea, Bai, Nik bai. etxikitan eozer gauza nahi nun izan zukaldari esik. Ja, Beti esate, ikusten nun zukaldaria, buruzo, ja, tripa hundekin da. Zaten nun, mekatzi lamar, nik hori ez nahi izan. Honek gauza falta zaititia, hartu intzaitela. Pintxatu inbiardet, pintxatu inbiardet. claro. Bai, bestela gehiagi arrotzen da, globituak gazten zaizkio. Baina errez, sardezka bat hartu horrela, pintxatu, eta listo. Eta hemen nahi zukondua prejitzen. Gero gainen jarriko joan pixkat, pure patata indakau, ospinetakoa ere bai, oso ondo goaz. Ezin hobe. Bueno, eta janari aldetik anetan, zer da alabei da gehiena gustatzen zaiona jateko, esatezula, venga, Lorena, hau prestatu mesedez, o amamana gehiago gustatzen zaio amana? amamak beti irabazten dago, Bai, Bai, horrezteko zereinik. Beki amama bat argentinarra eta bestie bertokoa, eta bize die oso onak sukaldaritzan. Orduan, bueno, danien ezin leike hona izen. Gazta jeitzen, ondo. ganau zaintzen, eta danera ezin leike, ez? Baina, bueno, aldotena gaur lenteak itxidoa zen je. Oia espresia. Hau, hartu zaigu. Berakatza. Venga, bat botako Venga, jo, bat. nahikoa. Vale. Eta gaur dun, utzituzu Gaur lenteak. dilistak, Bai. prestatuta. Bai. Ezer Alaba gabe, zarrari... nahi sakramentuak gustatzen zaio nire seme ale bai. Bai. Gustatzen zaio kostilla, txerri kostillakin barruan. Eta honek ez daka sakramentua. Claro. Zu txarto erak utzik edeko zuz. Bueno, hori ni baino gehiago bikotiak iteure bai, Bai. Claro. Hala Ez, izatek. nagusizeri asko guztainako zegozizek, hori garbantzuek, injabak, horrek asko. Da, txikizeri, beste amaman gauza, resetak, bai. Gatza ez dio bota, oneri. Gatza ez alde zugota. Sorsito hongo da bestela. Bai. Sorsito ez gaibiliko. Honire, bai, botako jo pixkat. Oso ondo. Eta hemen, behitu, Esan deu, ingo deula gero gure tatin berezi hau tipulatzen nahi buelta eman berdiou. Gainetikan pure pixka jarriko deu kondua prejituta. Hauntzan gazta. Hori. Eta gero ospinetako pixkat. Itxo ingo deu, labian da ona bukatzia. Eta guantxe etorriko geha buelta eman, eta platera datzea. Bueno, bagoaz hemen, pastela iguelta matea, ahora txitxarek, azte zaizkigu batzutan, Bai, Aber, ondo ateatzean. Zuek gazta mostekoen zaizazu txitxarek ateatzen. Bai, bai, egize da, bai. Bueno, seguro, eharra ongora, eta oire, bai. Iriki moztu pare bat pusketa, eta kio gainean jartzeko, bale? Oso ondo. Rulua, lehen esan dezu gehien saltzeana ondutakoa dela, ez da? Bai, hori. Bueno, rulua, fama hartzen egongoa, ez da? Jo, ni oso posinau, Oso ateratzen zait, eta... Bai. Zeitxura. Txuri-txuria... Aber, hau, Ateatzen zaiten nahi. Zuri ja ondo ateatzen zuen, ni guain dek atea. Aber, uste, lagundu inbehar diotela honekin. Pizkatxo bat, aber... Bai. Gio garrantzitsua indeuna da, papeltxua jarri ondo moztuta, gio... Zeitxura. Earra. Indeu gaurkoan bai. Ona, bueno, ni botako jo gainetikan, gazta pixkat, pure pixkat, hau hemen jarrikoet, organiko este botako, vale? Eta, ingo deuna da, txukun jarri, eta indeu gaurkoa. Bueno... Azalda guzti doa, Joseba? Bai, nik ez dakik jendi azala zergatik entzaion gaztai. Ni Batzuei... etxean lagunakin batzutan ibiltzen ez, izkina jaten. Jendia azala mozte ditu, eta gero nik izkina jaten. Bai, badaude, bai, olakoak. Bai, eta ni bat. Eskamorratu naiz gazta, eta ona da honien hola, zesanik ez. Beitu, aurrela xedak hau, jartzen zuen ahazu, hola, beitu, pore bakoitzan gainen hola jartzen bazu gaztatxo bat, perfecto. ezin hobe, hemen eukondua dakau, salteatu deu, gurinetan, tipulatxak salteatu dugun gurin berdinean. Berta gota, lau vuelta eman, eta listo dazkau. Hartuko ditut hemen, pusketatxo batzuk, vale, batzu bakarrik, guando guztia ez de bota, bestela esketzan pastela ikusiko. Hola, botako ditugu pusketatxo batzuk, ze gauza jarra. Eta guain, ospinetako botako jau, eta badakau, gaurko pasteltxua inda, tipulatxan tatina. Ni daztatu nahi dut bat, bale? Bai, jateko dau. Ai, ama. Ezin itzein, bueno.
Zorionak. Eta jarraitu golako gauza egiten gudan ontzako. Jo, Ai, Ze ona. Bueno, hemen botako jona guain pixkatola. ze kolore polita. Gehieki gabe. Vale. Eta, Lorena, azteko eta behin, mi esker etortzegatik, mi esker itezun produktua egiteagatik, eta olako baloria emateagatik. Zaten, lurrai helduta zaudetelako, olako jendia berdeu. Eskerrik asko. Bueno, launak, hemen txe, gaurko, tipulatxan, tatina, hauntz gaztakin, eta goza gehiagokin bai. Mi esker, eta jarraitu goxatzen, da gudanoi goxatu erazten. Mi esker zuberi. Agur.